argiaren podcasta. Idolo, jainko aizun, sasi jainko edo jainko txiki. Jainko, jainko hartzen den zerbaiten edo norbaiten irudia da. Jainko balitz bezala gurtzen dena. Oikoa da, idolo eta fan kontzeptuak nahastea. Ez da berdina, nire idoloa da, edo nire fana da esatea. Zu, zure idoloaren fana zara. Eta beraz, bera, zure idoloa da. Baina, bera ez da zure fana. Edo agian bai. Baliteke helduaroan zure garai bateko idoloetaz lotsatzea. Eta oharkabean etorkizunean zutaz lotxatuko direnen idolo izatea. Zer egiten den egoera horren aurrean? Ez dakit. Galdetu zure idoloari. Zuen idoloa ni ba naiz? Asko sentitzen dut. Baina pres nago etorkizunean nitaz lotsatzen zaretenean behin zuen idoloa izan nintzela gogorarazteko. Ikerketa zientifiko honetan, Euskal Herriko fanentzat ohikoenak diren idoloak zen diren ikertu nahi izan dugu. Ona hemen zerrenda, alfabetikoki nire ustez. Abraham Mateo, Aelita, Aixa Intxausti, Aitor Altuna, Aitor Bizkarra, Aitor Relordia, Itziber Garmendia, Alana Blanchard, Ale Sardui, Ale Alexia Putella, Samantzi Ortega, Ana Arsuaga, Anari, Ane Etxegoien, Ane Gabarain, Ana Irazabal, Arantza Zuloidi, Aritz Gailastegi, Beatriz Gregoria Egizabal, Belen Esteban, Merebiziko Espioiak, Txabela Vargas, Txelo Garzia Cortez, Daniel Elezkano, Daniel Pascual, Daniel Esarriugarte, Dani Alves, Doraemon, Edurne, Edurne Azkarate, Edurne Pasaban, Edurne Zuri. E. Punto. Felipe Seigarra, Frida Kahlo, Jeronimo Stilton, Goazeneko Naia, Archiki, Iba Iban Garate, Ioldi Beristain, Ilaski Serrano, Inezo Sinaga, Iñaki Perurena, Iñaki Williams, Iñetxe Zarreta, Iñigo Urkullu, Irati Anda, Isabel Pantoja, Itxaroborda Itziarrituño, Itziarri Jon Maia, Jon Plazaola, Justin Bieber, Kakusain, Kepa Errasti, Kepa Junkera, Kepa Junkera, Lady Gagalurre Recondo, Mayalen Chorraut, Mayalen Lujambio, Maide Raldai, Maradona, Marimotoch, Mariluz Esteban, María del Monte, Martín Misterico Yaba, Melendi, Michael Jackson, Nayara Ote, Nico Echart, Nur, Odey Barroso, Yana Fernández de Barrena, Olaya Enciarte, One Direction, Oninza Meita, Pello Reparaz, Pello Chandiano, Pirich, Porroch, Powa Nayak, Rafaela Carrar, Rosario Flores, Rupert Rodorica, Shakespeare, Shakira, Sofía Otero. Telmo Irureta, Tomas Bulego, Toti Martínez de Lezea, Uxuea Monarriz, Xabier Reuskitze, Xabier Madariaga, Xanti Eda Maialen, Jogurina zurina Zurine Hidalgo, Zuzen. Esan, nor diren zure idoloak, eta esango dizut nortzaren. <hazurra> <hazurra> Guatboilitza, onstorra goelitza Antxedari Eta beste bat dela, ematen duantza Baina ere notoitzak, irudiburrantza Batean osterik gabe, eginduarrantza Amen. Amen Kaixo! Kaixo! Zer modu? Ongi torri. Kaixo. Zer moduz jo ondo. Kaixo ikus entzuleo, gaur ekarri dugu gurekin intzegitera munduko idoloa handiena. joldi aldi martinez <laughs> Kaixo. Zer moduz idola? Ondo, ondo. Esan gau gu oso pozik gau dela honetor zerolako. Azteko tabe. Ezkerrik asko. Eta... Eta eaz... idolo iburuzitzen gau gula. Ba, espada, <laughs> ba, estpa. ba, estpa. <laughs> ba <estpa. risa> da, enteratzeko ez fanei buruz, baina bai fanei buruz. Osa... Claro. Zeharka claro, claro. fanei buruz, baina berez bai. idoloi buruz. Ez? Baina izaren zerrenda zen idolo zerrenda, ez fan zerrenda. Bueno, hoi izango dira beste ematen fanak, ez? Bai, igual. Bueno. Eh, eta bigarren, eh, Wikipedia. Beti bezala, Jordi? Wikipedia. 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 Markatu ez gaude hituta gauza guaietara. Eee... Eh zure Wikipedia bilatu dugu. Batzuetan duda egoten da, ea, dakarguna Wikipedia edukiko duen edo ez, e, zurean txapita, eh? Ja, ez egia esan zer dagoen, ez daukat oiturarik, por lo que sea, nire guntipedia irakusetan. Sango bat, zer dagoen, eta... Esango dugu ez dagoela zur argazkirik, agertzen dago azeneko nahi az. Ah, hori da, <laughs> <Ez>. zuet zaude. <laughs> Zea raro, sorpresa. <laughs> <laughs> Horain, <laughs> e, mobila atera dut badakit, baina egingo dudan erako merezi duelako eta balio duelako, beti esaten dira esplikatzeko hartzen dugu mobila. Bale, Jordi Beristein Martínez, Portugalete, Bizkaia, 2000ko martxoaren hogeita bata. Igual lehenengo gombiatu gure mendetarra. Juhu. Bai, bai. Haupa, tazkena, seguramente. <risa> <risa> Euskal, abeslari eta aktorea da, hori da titularra bezala. Bueno, eta Eta eh? titularraren ondoren, azpi titularra, EITB-ko bagoazeko 2000 eta mazazpiko irabazlea izan zen. Claro, baiet. Eta gero ia datu denak, motro vale. joan. Orduan, bueno, hori gero kautziko, biografia, gauza pila bat hemen esaten du inditu zule, txikitatik euskal dantzak ikasten aritu da, bale, dantza klasiko garaikida eta moderno ere ikasi ditu, hainbat aurrezkuta dantzat suelto txapelketatan parte hartu du, dantza irakasle aritu dezekin nun, gero etxean hasi besten abesten joldi eta portugaleteko bertso eskolara joan da, dago, ta idatzi da eta beharrean, oso kaleko. Ondo <laughs> da, eh, <laughs> txistua jotzen ikasi zuen lenda bizi, ondoren gitarra jotzen ere bai, eta kantu eskolak ere jaso ditu, eta gero hemen dator pixka bat... Txistea. E... Ez, musika barrua ustutzeko modua da beraren zaz, sentimendu guztiak azaleratzen laguntzen dio, bere jendearekin, bere jendearen bihotzera heldu nahi du. Osa, hau... Bestea bezaino objetiboa. Claro, bai, Igual, Ta. ez dakit, suposatzen dut hori izango dela, non baitetik ateratako, mm. Uh -huh. no, en plan rollo, igual, el esango nuen olako do txorradaren bat amazazki urterekin eta noretek izako zuen. Ha, jarriko dut. Ja. Ez que, Fernandez de dut beranak zegun Wikipedia egoteko zerbait aurretik xarean egon behar dela, orduan egingo zezuten igual, ah. portugaleteko herria dizkaria. Jaja. <laughs> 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 Bale, ja. <laughs> gero, urrengo partea da, guazen txapelduna. Eta <laughs> zorionak guazen irabazi duzu. Juan zainezke. Esplikatzen duen nola irabazi zen duen guazen, ze bestia abestu zen duen, ze ma fase egintzen dituen, lehen botazioaren ondoren noseke eta... Guazen <hazen> eta ondoren golanak, guazen baten egon zinen, beste guazen baten egon zinen, bagoaz lehiaketako bigarren edizioan agertu zinen koutsu bidatu gisa. <hazen> Herri txiki kantari gabon gaueko saio berezian. No, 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 no. Gabon zar gaueko ez dakit zer, demoraldiko azken atala emititu baino lehen agurre zion Instagram kontuan. Denetik esplikatzen du. <laughs> aurkezle lanetan hasi zen ETB eh? iruko eh? erronkan saioan, bai. 2008 bateko udazkenean Daniela webserie digitalean parte hartzen du, eta erromako digital media festen emakumezko taldeko aktorerik onenaren saria irabazten du. Bai. Ela. 2008 bitik, emanaldi aldi musikatu batean aritzen da, bere aizpa iba batera, honekin batera, etzigarriak proiektuan, tal, tal, tal. Bai. Oriena, eta, eta, gero dago, bio, gero dago bizitza pertsonala. Ui? bizi da, bere izpai ba beberistain, eta musikaria da, eta bere aita roman beristain, irakasle eta euskaltzalea da. Jartzen du! Eta hor bukatzen da, zure bizitza pertsonala. <laughs> <laughs> roman Beristain bere gu gure idolo bat. Egia e, bai. Bai, erre, justo. Bai. Eta Roto. gero filmografia. Beintzat, gauza bat dana biografiako atalean. Bai. Eh, dago daukazue etxen bat zuk eta zure lagunek e, bai. jendeak ikusteko gara. zuen wikipediak dena batera eta guk egin zaitu Ze esplikatzen du. Portugaleteko astileku ikastolan egin zuen lehen ezkuntza tal, astilekun zegoela emaiok taldearen kide izan zen ikastolako euskara taldea beste kideekin batera. Horien artean Asier Alceo bertsolaren. Kotatzen <laughs> dute? Linkeatuta Asier Alceoaren Wikipedia. Asier sartzen Wikipedia, zera, wikipedia a, uka. Gai, sartzen zara Asier alzeo kanoren Wikipediara hortik urdinari manda, da, eta Asier alzeo kanoren biografian, hartzen du. Astirekun zegoela, emaiok taldearen kide izan zen, ikastolako euskara taldea beste kideekin batera. Horien artean, iba beberistain, venga! Ta iba beberistain urdinez. Iba bekere Wikipedia Karo, karo, eta iristen zara ze, klaro, ja, jol dira sartu zaren ez, ikusiko claro. dituzu bere lagun guztien Wikipediak. Ta iba ematen eh, maten dizkizu bi aukera. Eta da, eh, astile kutzegoela, emaio izan zen, beste kidek batera... horien artean, asier alzeo bertxolaria, orduan bultatu zeitezkia, alzeora, eta bulta kaibili, alzeo ibabe, alzeo ibabe, alzeo ibabe, Edo, pixka bat beranduago, 2008 urtean, neska gazte mailean bere aizpa, joldi beristen batera, ez orduan, bultatzen zara joldira, jolditik alzeora, alzeotik ibabera, ibabetik joldira. Eta eh, hilarte. Que fuerte. Gracioso justo. O sea, ibabeta, eta, eta Alcedo, bai joan direla elkarrekin emaiokera, baina ni ez gazteago aizelako. Ja, bueno, baina da, txantxu jo bat agotzeko hazea zure Wikipedia. Maravilloso bat. Meintzat, hori esan da... Jendea zure famaz aprobetsatzen, famoz, hori <laughs> zat. Hori esan da, Wikipedia bazterrutzita, zorionak no, honak Wikipedia egin duenari. Landa <laughs> La eskortu duzu. Bai, eh? eh, vale, hasiko gara izketan. <laughs> Ireki Meloia. Ire Osando. Eske hitz betatu zen ez hemen jartzen duena, baina gero ezin dena esan. Eh, bueno, Joldi. Guk zu ezagutzen zaitugu lendik, mm -hmm. lehenagotik. E, eta ezagutu zaitugu famari dago eta idolotasunari dago kionean haimaz fasetan. Ez zinenean inor? Osea, gure laguna izateaz gain. Vale. <laughs> e, zinenean goazeneko naia hiperfamosa eta batean gure laguna zinen, baina kaletik gindua eta etortzen zen ume bat bi amar edo ama bat. Edo berrogeta marra. Edo berrogeta marra. Ma. Edo berrogeta marra. Edo berrogeta marra. Bueno, eta bai, aki Bai, bai, nik akordan daukat. Beina <laughs> eta bat. eta kero, ba, ondorengo fasetan. Orain famari dago kionez, ze fasetan zaude? Bueno, eskeda pizkata raroa, Esatea, ez, oza, nik fama kontzeptua pixkat nik ezut, oza, ezakit. Nira izprengada bat, eta beti izan naiz, eta izango naiz, eta super ondo horrekin. Barregat izara gure laguna. <laughs> eta ondo, oza, orain, ja, duela urte asko, ez nagoela zenen eta orduan, ba, bada, como ezagutzen den bakarra dagoa zen, nik bere egiten dut lan, ant antzerki munduan gehien bat, baina hori ez da oso ezaguna. Orduan, bueno, ba, bai egia da, noiz benka eskatzen izkidatela argazkiak eta horrela, parranda nere bai, jendea dagoelako mozkor, tardun, olako gauzak, edo, pues noiz behinka, etortzen dira umeak eta horrela, ba, jarraitzen dutelako ikusten, ez da, lehen goa, sea, lehen zein pixka baruio batzutan, baina orain lasaitu da. Hala ere, oraindik dik eh, gertatzen zait. Bale, <laughs> azaldu nahi duzu orain zertan ari zaren, e, igual? Bale, vale. pues, a ber, orain nago... Nago egiten bakarrizketa bat, dela deitzen dela nita nitarrak. Oso ona portzertu Joan ikustera. Maria oso datzea, ez? Hori da, bai. Eta eta nik antzeztu eta zuzendua, egia san Aloloko. Eh, nago egiten beste antzezlan bat deitzen dela hau gerra bat da. Eh, bizti faktoriai laborategiak sortua eta eta bueno, ba hori, enbra, zuzendua e, Mikel Ajonek, Eirati Agirazko nagarekin, Igor Arzuaga musikari, Gero, zertan gehiago nago. Gero daukagu antzerki talde bat, deitzen dela kalte kolektiboa, eta e, oren egiten boloak, e, engenuelako iaz, pabellon seizerako irabatzen genuen saritxo bat, eta engenuen genuen efikzioesioa antzerki laburra. Eta oren gaudu mugitzen. Eta gehien bat, iru horietan. Ah, bueno, eta labarretan. En, en, dela dantza, kantu, bertxolaritza, e, ekida, eman aldi bat, e, ibirridoa. Bueno, hori dana Niko falta zaio zure wikipediari orduan. Ja, orko ez errezu jartzen. Ez, hori ez da horren guaia. <risa> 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 e, ga, gabonetako bimila eta hogeita biko kantu zaren gala bezain Hori da. Hortik, vale. e, guazen nahi batu ez, eta guazen izan zen zure e, famaren mediatikoki puntu gailurra. Fama like, izan duzun momentu baka. Hori da? Hasta pena. Hasta pena, pena. Lehen fasea. Lehen piko. Vale. de, ba, asinitzen pentsatzen ze hor jartzen du guazen dira zen duela Wikipedia. Eta esan duen, ostra, guazen dira tuta desente gauza egin dira, ez? Eta egin dut zerrenda bat, e, lehenengo dago goazen hau eh, desi leire eta buena, bueno, berez, iratita bainatena, baina guri ez zizkio unai gustatzen iratita bainatena. Nire favorita zen leire. En, Obio. Bai, baina desi ere ondo. Nirea eh? desi zen. Bai, eh? bai, bai. bai pegatzen dizue, bai, arreba bai, bai bai. <laughs> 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 leire lehenengo gure idolo erreferente bollera. Bai. Ja, du <laughs> bai. yeah, ez dut, ez dut jarri ikerketa zientifikoan euskal herria ez dago duz, baina gu bai. bai. Bai, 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 <laughs> <laughs> bai. bai. bai, bai. <laughs> hor egon zen goazen pelikula lehenengo, oienak zuzen duen haulen, eta gero goazen seria, oiena. Gero egon zen e, goazen bukaera. Gobernu aldaketa. <laughs> gobernu aldaketa. <laughs> eta gero iritsitzen berriz gobernu aldaketa, suposatzen dut. Eta goazen itzulera egon zen, hor lehenengo guazen izan zen, zuen aia? Ez, ez. Go, bigarren guazen ez. Hori da, xa, hasi ziren berriro egiten, deitzen dutena, guazen iru puntu zero. Eta zein ziren hor? Eh, tuin melodiak. Ah, bale, bai. Eh, Pedazo edizion guazen, eh? Liatzen, eh? liatzen, zela eh, <laughs> garbitzailea. Trama <laughs> zirela bi bikiak. Hori da, garbitzailea nahazten zela Zuei ezeizu egertatzen. Zuei Egunero. Ah, bale. <laughs> Hori da. E, vale, eta gero zure izan zen urrengoa. Hori da, urrengoa eta urrengoa. Eta guazen serieak dira horiek, zenbat guazen serie garrenean gaude. Hauten amar darna, ez? E, nuke, bai ez. puntu zero, hori da. Zuen garaiko inork irauten du, ez, ja, yes. Bai, loreak? E, e, lorea sartu zen nirea eta 6.0. puntu zero, eta nire nintzen lau eta bost. Baina, osea, laguna gara, baina ez genuen kointzibitu eh, grabatzen. E, a, Maria Redondo. Maria Redondo orain dago eta, eta, eta nirekin bost puntu sartu zen bera, hori da. Ba... Ja, da begiralea. Begiralea da, ah, da. klaro. Ah, <laughs> ah vale, cambio, vale. claro. Ikusten duzu, nik eh, zure, bai. zure garaian tope, lehenago tope, hortik aurrera mm, galdu dut pixka bat. Nik bai eh, behar dut batzuetan. Bai. <coughs> bai? bai, bai, bai. Batzuetan edo <coughs> igandero. Bai ez, ez, nik ikusten dut. baina. Ah, da. Da, beti, da, Beti, beti, ez, beti. Ez, astearen bukaera batean zen. Beti zen ostiraletan, de hecho, un me pillaba que dute plana pizza jateko lagunekin. Bai, Gugasso, bai, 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 oso mitikoa da. Plantazio. Niri guraso pilla batek bota dia te eh, ostiraletan joatea itxera delako pizkat mierda, baina karo, nik aukeratzen. Por dut egia. no. <laughs> vale, gero, guazen den itzulera eta serie guzti hoiekin batera egontzen bagoaz. Bai. Zukira bazietzen duen arren. bagoaz zen, <laughs> e, olako bertsioak egiteko laiaketa bat eta irabazlearen saria zen goazaneko aktorea izatea. Bai, ez? dizute, lana. <laughs> bai, hori da. Hori ledengo irabaz izan duen, ez? Bai, hori da. Zer ziren? Iru. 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 Kontatuko dugu anegotak gisa, eh, atzo egon ginen hori burutzen zaiten eta eh, jolik bagoa zira zuen egunean, nik uste dut, nahiko nabaritzen zera zuk irabaziko zenuela. Igual, Nikoli... zure laguna ginen ez pelota pixka genizun da horregatik uste genuen. Bai. Yeah. Baina niko garatzen dut, egon ginen la finala ikusten, etxean zek eta justo, esan zuten momentuan joaldik irabazit zuela, WhatsApp erori egin zen. Ez <laughs> <laughs> kera bat zaburuan, eta ez nizan genuela jolik zorion du e, irabazit zuela <laughs> ere animo. Bueno. Eh, vale, Hor, bagoazek egia eman dituela gauza asko, bideo asko, zikerra asko, ale sarduiren bideo famatu ere. Baina eh, <laughs> du farregingo, ale sardu buruz. Ja, bada, nahi meme abesti badaukata, hola, ja, bale. E, Dantzan gau, egon zen baita ere, hori indik ezagutu nuen, hauek ez, antza? e, dantzan gauzen... Bagoazen iguala, baina dantzari. Baina dantzariekin, eta zen gehiago dantzatal hori igual hori estrentzat. Bai, bai, e, o, bueno, kerrez banago, zen nien nintzen horregon, zen gehiago hori, osa, izateko... Osa, e, Apuntatzen ziren dantzari taldea. Hori da, oza, kontua dagoazenen fi, figurante fijoak, Da, daudenak zedo, de figurante fijoak dira gure, gurekin ikasgelan zeudenak ezakitzar, eta gero igual egun bat etortzen zirenak, edo horrela, normalean ziren e, dantzari talde bat, gero musikaletan egiten dutelako dantza, orduan ikusten dut zela, zela horretarako. Bai, eta apuntatzen ziren dantzari taldeak, eta gero zeuden famatuak random, egiten zutenak aldiberean dantza eta abestu, bai. E, figura oso potente batzuk, besteak beste, eta tokatzen zitzaion dantzari talde bakoitzari programa bakoitzean, e, famatu bat eta famatu horrekin egin martzuen eman aldean. Bai, oza, ba, alde? ba, da da. bai, zuen. bai, oza, bai, oza, bai, oza, bai, hori da. E, horrek ez zuen nahi meste iraun uste dut? E, bakarra okrezuan nago. Baina, bueno, hor dago. E, gehiago egon dira? Gauza gehiago guazen antzerkia. Ah, bueno, guazen clar. dantzaldiak. Bai, guazen bai, Guazen dantzaldiak zer da? Bueno, kontzertuak, bai zer oza, sea, an, orain Boazen ya... Guazen hilara azokan. Bai. Ostra, bota ztenka, Bueno, bota, ez, ez, bota, ez. Oza, sea, okay. esan egin dut, eran estan nazegoen barruan, baina egiten zen kriston hilada eta pixkat em, petatzen zen parte hori durangoko azokan jendea ezin zen pasa, eta orduan gaur egun e, fotokolak egiten dira kanpoan ez, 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 gertatzeko hori. Esango dugu guk performatu genuela guazeneko fanak izatea, eta er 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 genuela Mei. egin genuela kola argazki Eta argazki hori, <laughs> seguro denik, nire Instagramean dago. Baliteke, existitzen da argazki Bai, batera. <gül> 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 e, bueno, hori, guazenek gauza asko egin ditula, zuri zenbat eragindizu guazenek ibilbidean? A ber, izango nuke, e, Mo, um, asko eragin didala e, eh, izan delako pues, ez, oza, nire, nire, nire bizitzaren alde bastante garrantzitsu bat e, eh, oza, nintzen bagoa zen amasei urte nituenean oza, bat nintzen eta ja hasi nintzen lanean ez. orduan ba, joan nintzen bakarrik bizitzera amazazpi urterekin, grabatzeko goazen, enorun ja pertsonalki horrek ja pues, ez, eragiten dizu eta gero ere profesionalki azkenean Zan niretzako ez du sekulako mm, ez jendak uste du egiteagatik e, goazen edo, edo lan bat bat eroriko zaizula lana, ez? Eta ez da horrela. Baina, evidentemente, ba, jendak ezagutzen zaitu e, goazenengatik, orduan, ba, bueno, pues, niri eragindit, baina, bueno, nire oso lasai bizinaiz egia esan, Eta, eta hori, E, horri lotutan neukan apuntatuta pixka bat fama eta mediatizazioak den arteko elkargunearen hori ze lotura dukaten eta ze e, non egiten duten bat ze gaur egun behintzat ezin bestean orain adibidez aipatu dugu beste mila modidatan zabiltzala beste lau gauza eta beste pila bat badakigu aiez gainera baina seguruenik ez daukazu guazen eta guazen bakarrik egiten zen duen nean zen dukan famarik, are hori ez dago ez da Wikipedian ere. Claro, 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 hori da, oza, sea, azkenean nik uste dut ere em, guazaren egon nintzenean, guazenek zeukala gainera sekulako ihartzuna, baina, claro, berez, oza, sea, zuk nire ustez, eh, funtzionatu dezakezu edo ez, baina hor funtzionatzen duena da produktua. Zena, o sea, dut zara produktu horren parte ez, oza, sea, aktor, aktore kasu honetan, baina, ez da joldizarelako, baizik eta ba, zaudelako hor, orduan gero jazuk egin barduzu zure bidea, ez? Osea, pues, gertatzen dena hainbat eta hainbat e, e, proiekturekin, edo telesairekin, edo programekin. Osea, funtziatzen duena da proiektua, ez zuk. Mei. Gero jazuk pues, egiten duzu zurea. Eta horrekin ze botere eukaten edabideek, eta... Claro. Eta hori dena. Bai, bai. Bai. Eta gero, komentatu behar da ez, e, eh, lehen ere egon gara komentatzen, azkenean, e, eh, zuk aipatu zuaren batez ere zerkimunduan munduan eh, zabiltzala, eta bueno, gauza jakina da, oso diferentea dela pantalla txikian edo hondian agartu edo antzerkian agartu esan zerkiak dauka, eh bueno, jende zuke estu ezagutzen antzerkia, ez dago hainbeste ohitura antzerkira joateko. Orduan hemendik egingo dugu antzerkian apologia bat. Mesedes, bai. gente, Joan antzerkira. Bai, mesedes. Oso goia da. Jolik jateko. Eske es Joan ricasco. Juan jo diran eta ez da, 5000. Baten bat, aunque sea. Tokatuko zaizu egertu bat. Hau <laughs> antzerkia, juju. E, eta gero geneukan e, aipatzeko guri gustaren zeurako eta nahi genuelako bengoz komentatu ote jol diren ote momentua <laughs> e, gure igual jende asko operazion triunfo jol egon zen e, eta hogeiko e, oteko e, kastineko azken fasean arrakasta ebakuntza euskeraz <laughs> Orduan, kontatu mesen zau. pues, Egia <laughs> esan, osea, A ber, beti gustatu zaita Operación Triunfo ikustea. Denoi. Bai, gauden gantxatuta, de hecho. Bai. Denbora osoan hitz egiten dugu horren inguruan. Bueno, orain dela diazte bukatu zen, orduan ja lasaiago bizti gara, mm. baina... Baina, mm. la, lasai gian. Baina, en irasmoa ez da inoiz ere ez bertan parte hartzea. Baina, justo, eh, kastina zen Bilbon... Eh, Egun batean, ni Portugal erdekoan naiz, nengoen ez sofan, ezakitzerratik enintzen joan klasera parezesera egun horretan. Eta, <laughs> eh, ez dakit zergatik izan, nengoen ikusten etxetik, eta babetan izan zen, komoze, en kia ikusten. Eta hartu noen gitarra eta joan nintzen kastinera inori ez ere esan gabe. E, iritsi nintzen kastinera eta lehenengo fasea da kantatzea akapela, kanta batzuk eurek esan arte joaten zarela edo edo gelditzen zarela. Eta ni edu nintzen literalki azkena kastinera, osea nintzen, e, e, osea, e, iadan azkena. <coughs> Eneukan ezer prestatuta eta, bueno, ez dakit, ba, pentsatzen nuen evidentemente en, ez nintzela pasako. Eta pasatu nintzen. Ze bestu zen, ben? Ostra, a ber, Ondo. Le, lehenengo fasean, abestu nuen, ez de hecho, gaio bat atzen, eta da bastante memea. E, abestu nuen, e, ojala, abestu nuen e, marineraren zai, abestu nuen baten bat gehiago baina ez gogoratzen. Pentsatzeko zen. Nahi. Et, eta gero, pasatu nintzen bigarren fasera, eta bigarren fasea zen, abestea bi edo hiru abesti, Ja, base batekin. Baina momentuan bertan, egun berean. Egun berean zen, bai, bai, osea handik bi ordutara edorrela edo horrela. Eta ni hor, ba, miribillako eskina batean, gitarrarekin saiatzen eta deskargatzen kanta kon konvertidor de YouTube. <laughs> en plan, ze kanta dakizkit, benga, ba, oiek abestuko ditut. Eta abestu nituen, eta bapatean pasatu nintzen fases. eta hor nik ez zen ja, mundu guzti, karo, hori direktuan ematen da. Mundu guztiak zekien ja, ni kasi dengo dengoela, baina nik enio inori kontatu. Orduan, izan zen pixkat, e, gracioso. O sea, Mundu eh? guztiak zekien, baina zuke. Hori da, ez nire kontatu nire gura ez nire kubarriako ez nire momentuko bikoteari, o sea, ez nire orke zekien. Izan zelako autonomada bat, pentsatzen nolako, ez zer gertatuko. Eta ja, urrenko fasea zen, Bartzelonan kastin finala. <risa> <risa> eta nire, man, mierda, plan, la heli Eta hor dune, aldu nintzen, eta gura soik bat azioten bronka. Osa, ez txarrera, baina, en plan... A bichatu, bai, bichatu, bai, en plan, zertan zabitzat. Bai, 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 eta hori, bueno, izan zen graziosoa. Oso, ondo. Hmm. Eta merda, da, hemen ere, eh, guazenekin egon zela horlako crossover bat, zegoen zen jendea pikatuta, en plan, pertsona hau famatua da, euskal herriko musikal fai da, parte anzioten. hartu du, ez dakiz zer, ez nago noten. <laughs> e, eh, isildu, tira. ez da pasa, gainera. <laughs> Bestela la, ongo inake, arebiziatuago, pasa izan bazina. Bueno. Eh, Aizeak horarazten dizu, zuke gu matan esan zen joango garela batera, guazen mm. oteko kastinera. Zu pentsatzen joateko. Bai, Bueno, a ver. Vale, urrengo atala. Pim, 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 Galdera. Galdera randoma. Randoma, kau puto. <laughs> vale, eh, en bizitzako gauza bat. behar dut. Bai. Denok xa behar dugu, eh? Denok galdera de random da, randoma. So zure buruzko datu randoma. Esan Vale. Eh, kontatuko dut, bein, Jordi Beristain, egon zela, katu bati iesi, mai baten gainera igota, eta ja. Ematen diote beldurra labezo morroek. <laughs> Ez da randoma, hori nahiko normala nire ustez. E e da, nire uste. Baina randoma da, nahi vale, normala vale. izan. Vale. Fobia da, fobia, eh? Osa, eh. dai. Ez dugu kontatuko zer batika. Vale. <laughs> Zure ustez? Ez hain gara gardoa gustatzen. Osa, oh! Eh. Nik emanekia da. Vale, eta, eh, emujaner? Ah, ez dakit, ez dut pentsatu. Ez dakit, ez kai hau, e, disimulatzeko e, ez denekiela. E-puntok e, e usten dio makilatzen berari. Eta <laughs> gian horregatik <laughs> gina <laughs> hau e, gaitu makilatu da. Ze urtaro zara? Zure ustez? Udaberria. berria. Ze, uda den egunean jaio nintzenako, nahez uda berria. <laughs> uda berria o... lako, <gülüyor> Dai. <laughs> Abai? Bai. Abai bai tu. E, horoskopoko zezenu? Horoskopoko zezenu? Aries, justu. Ah, zure gustatzen zaizkizu balak. Niri, Bai, ez dakit asko, baina egiten zait divertigarria. Egia zen? Bai. Eh, ez dakit daren zait, e, eh, e, ni ere nahiko, nahi nuena baino galduago nengoen orosko poko gauzekin, eta entzun nuen, E, bimbo podcasteko atal bat horoskopoari buruz eta esplikatzen dituzte denak banaka eta oso ondo eta Habitu. eta dena oso ondo e, ordutik aries askozia gustatzen zait Habai. eta bai Egia esan, nik ezakit askorren inguruan, eh? baina esango nuke ez naizela identifikatu egi sentitzen. Ez. Ari, ari esan, ez dakit agian kanpotik. baina igual ascendentearekin bai. edo lo que sea, eske... Ah, ja, bueno, eske nik ezakit, eh? baina bueno, entzundako arekin zu... zu uste bai, entzun bai denok eta ordu beten esplikatzen dizuteena oso lurtar. Ez daukat ordu bete honetan galtzeko. Bueno. <laughs> ez da galtzeko. Oso Ir... modu interesgarriak gira, eh, olako gauzak Naiz eta ez sinistu da, naiz eta ez sentitu identifikatu eta solasak sortzeko. Bein. Eta beste leku batzutatik hitz egiteko gauzin ningutuan. Beste mm. modu batzuetan ligatzen vale. dut. Lase. Zuen fan nagusia? <laughs> Zuen fan nagusia? Eh, nik uste dut gurea, aizaren da nirea dela eh, gurea mona. Dula, dut gure amona. Uste duela, espero du gure, ez daki euskeraz, vale? orduan, egiten dugunaren gaineko irakurketa oso lauso baduka, eta beti espero dugu gandik e, eh, guk espero ditugun gauza asko. Adibidez, esaten badugu, bai, bizkaiko finalek ustera, noa, handi zutze, baina kantatzea, ez ikusten, aurrean zertarako zuen, osean, bete, uste dugu, kantatzen dugu, osea, bai, ondo dago. Ondo. Bai. Zurea? Nire, da nire, aita, Roman Beristain, evidentemente, idoloa eta fana. E, eramaten, hauleko guztietara, e, beti dator nirekin, e, lan, oza, sea, en plan, lanei duan, ane, eta horrela, igual monologotara joan behar ni bakarrik, eta oza, sea, nirekin, emateit, babesa hor, egiten du barre, e, grazia egiten ez duten gauzekin, eta olako gauzak. Eta hori, berari gustatzen zaio deitzea, bere buruari dela, zelan da, tramollista Hori da, esaten du dela nire tramollista Ez esan nahi duen, baina dos. Nik eres. baina, bueno, da rollo, oza, sea, txofer, <laughs> baina txofer gaizki giltzen da hor da, como tramollista da, dale. Bai. Eh, Ados gaude. Nire, nire familiako ez dira oso nire fan fanak, inorrez. Eh, okurritu zaian da da horrela lehenengoan, hainua no, partxiz. Eh, nire Noski. Noski lagun bat, oso nire lagun bat, oso, oso bere lagun denen fana, baina nirea ere asko, nirekin miluzera joan zen. <gullos> <gullos> Ikusi miluze hori. Bueno, Imaginatu zean erre fana den miluzera joan <gullos> eh, programa bat dago ikusteko, bilatu. Eh, zuen idola nagusia, idole? És de Galdera R. És de Ressa, És de Ressa. de de Desacelera. Hombre, és de Ressa. Nerea, me personal mat, ni que usted. Ah, Nerea, eh, tu irà a Caslea. Eh, eh, barra ticalera, barra ticalera. Ko... No. Ira ah. Autocrítica, irà a Caslea. Ah. Hori. Tutoretza. Tutoretza. <laughs> <laughs> eh, nirea ez da oso diaktikoa, baina segurenik Bridget Jones. Oso egoki. Es que oso, oso ni, oza, sea, bai. Diaktikoa, eskat. era bat. Bai. Zue bau gazte bat enbat? Nirea o... eh, ez dakit, edo no, Doraemon edo Nobita. <laughs> Zara bien arteko nasketa bat. Ba, dago aldea, eh? Nire aldeago nago, eh? Ja, ja, zen dira euska herramintak. Ja, baina ez que Doraemon oso persona txarra da berez. Eta nobita? Nobita oso maltzurra da. Barka. Sisukaren bentana, barkatu. Bentanan eta bainontzian. barkatu, ose gaten magikoa. Ja, ja, ja. Nobita ez. Jo, <laughs> biolantzaien magikoa. <laughs> ja, ja. Nobita eren kontra gau. Nobita, magikoa, eh? <laughs> nobita, ja, baina nobita kera biltzen du. Osa, zuk, osa sea, zan edut. Klaro. Ematen eh, eh, da izut kutsioa eta bat ematiltzen maldi mauduz zainera derroa. Bueno, vale. Zurea. Venga, <laughs> venga urrengo galdera. Eh, Beitu, urrengo galdera horri lotutan euken. Eh, Doraimonen nor nahiago, zuneo edo erraldoi? Erraldoi. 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 Nik zuneo. zuneo, zuneo da pijo. Baina zuneo abelatxa da. Ez wow. es que... es ez que... baina, sea, pertsonaia bezala baina... zait, ah, vale. Ah, ori, duela kristana morroa da divertigarria ikustia. Baina erraldoi bintzat kalea dauka. Oza, sea, erraldoi... Oza, sea, nire erraldoi da gaiztoa eta eh, zuneo da pringau bat doana gaiztoaren atzeti. Bai. O sea, eta hori gaizki. O sea, erraldoiren ba, rollo Erraldoi pertsonaia komplexuagoa da kapa gehiago dauzka. Bai, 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 hori. Bai, en plan da. pobrea da, no sé qué. Bai, bai, ta gero familia, eh, es bai. da, bai. Bere bere aizpa marrazkilaria. bai. bai. Es que bai, bai. Ja, dago beti delako como pelikuletan, o sea, ni beti joaten intzen eh ni aizparekin ta nire aitarekin ikustera dora emonekon pelikulak sinemara beti eta ditugu DVDan Noi. etxean ia guztiak. Eta pelikula guztietan beti zegoen bat bihurtzen zela gaiztoa momenturen batean ta beti zen zuneo eta zen como, "Oh, nori izango da pelikula Me encanta. o sea, gaiztoen alde beti. Osondo. <girrisa> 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 vale, eh vale. e, afaria gozaldu edo gozaria afaldu? Gozaria afaldu. Gozaria afaldu, asko egiten dut. Gozaria afaldu. Zenbait alde afaldu iturra eta ke Edo tostadak, edo, edo... Ja, Ni igual afaria gozaldu, eh. Segun afaltzen uzune. En plan, imagina tu, afaltzen uzula pizza de tortilla patata, hori gozaltzea. Eta afaltzen baldin modu sopa eta aragigixatua ez dut ara egirik jate. Ah. <laughs> bueno. Ez. A ver, bueno, bueno, biak. Ea, E, atere mugikorra, azkenengo galdera. Zemat pertsona dauzkazu blokeatuta instan? Boa, ez daukat hemen. Eh? Baina uste dut como zero. Nik eh? Sartu hartu zu konfigurazion eta que... hori, eta gero behian bloked jartzen du. Ez hain behan, tia. Nire nik zero edo igual ba... Ez eh, nik bat. Nik bat. Hombre bai, eh, nik bat, bat bai. E, nik ez daukat hemen mobila, baina esango nuke nik jende desiente daukadala, ze e, pixkat jendeak uste du esan aldizula edo zer gauza, eta batez ere gizonek, eta pues, Instagram horretarako da pixkat horrelakoa, eta nik zenbait arazotxo eukiditut E, zentzu horretan, ez? Se, en plan, Behi. ba, doainik da, emakumeak jazartzea. Bai, eta gainera e, erdi anonimoa da, ezakizu? Ze... Bai, bai, ordu nik, bai, noiz bait, em, pixkat, em, denuntzia eta jarri dut, ordu nik, blokeo de xente ditut. Nik ere, no no eh, erdiak edo dira amerika akosadoreak, eh, eta gero dago... Bai. Nire azken aldean, elduzezkit, ja, oza, sea, oso bezala ba, sentitzen, sentitzen dut gehiago, meme bezela, sugar daddy proposamenak iritsi zait. Abeitu, aste honetan iritsi zait bat. Sugar daddy proposamenak. Bai. Bai, bai, bai. Bai, aste honetan bat. Baina bueno. Bai, bai. Para ba, ba, ba. ba. ba, bloquear tú. Bai, gracias. Sugar daddy que se quien eren zodira azukrezko aitak, eh eh <laughs> edo aita orda, azukretsuak. Ordaintzen orda dizute izateagatik beraien eh novia, um, o sea, izate beraien o sea, izan analizan daitezen pederastak zurekin. Hori da. Bai. Bai. Eta ba, ez dugu uste. Ez, ez, ez porro kizu. Ki asko nekin. Baina ez bakarra kortarako eta kaleti joateko berai ekin. Bai, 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 performatzeko maite dituzula. Bai, hori da. Bueno, a ver... Eta maite duzu, dirua. Bai, bukatu bueno, dira galdera bai, randomak. Bai, de hecho, sartu berriz meloiaren mobida hau ze, meloia handi bat dut orain goa. Ireki meloia. Kaixo. Hemen, aurrera dik horrela gauza importantei buruzetak behar dugunean, e, ba, betarroko jantziko ditugu. Beste digabe. <laughs> Lengoan aurrera ez dala. ekarri ditut, e, pi, hau da pila bat maite zaituzte da lako, eta goberatzen da izelako zuekin, porretan, e, sa, asko asko maite zaituzte da lako, dau. E, Lisboan erosin dituen, betaurreko jolastiak, e, lau hauek, daude hiru e, Jolastia? Dinamika bera daukatenak eta direnak tapatzen duzu gauza bat eta gero ez? Dardoan da jolasti bat. Jol direna da duzka begitxoa gainera mugitzen direnak da. Baina ez jantziko. Eta oianaren agero dira post gogoratu nintzen beste bat erosi behar nuela erentzat igual, zei igual nahi du jantzi. Daninez. Eta da hori, grazia egiten dizen pixka bate graduetuta Bai, orduan, horregatik jarriko entuz zurpuntan zur ez da dara kobestela piperik. Nahi duzu nireak? Hemen, entzuten dutenak no. bakarrik. sentitzen dugu, momentu hau, aurrera tu, a, gehi ama boste eman honi, eta... Bueno, hortaz, ez ez, jazta. Bukatu ah, da ya momentu hau. E... Uste dut, hitz egin behar dela idoloesari garenean, e, idoloek e, askotan dakartelako idealizazioa e, per ez? Norbait idolatratzen baduzu, normalena da aprobat idealizatu izana pertsona hori, eta idealizazioa beti, esango dugu, beti dela problematikoa. Orduan, bain oinarri hau jarrita, galdetuko dizuet e, hauzi filosofiko handienetako bat, nire ustez erantzuna, nahiko gau errazadukana, baina bueno, bere iziote daitezken autorea eta obra. Ez. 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 Ea, mirets dezakegu norbait bere obraren gatik bakarrik, ez. pertsona gisa egin albo batera utzita. Ez. Hori da. Eh? Ez gara moralista jarriko, baina... Ez. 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 Alderantziz ordea bai, ez? Osa, nire ustez, norbaiten obra bat ez gustatu, baina pertsona mirestea bai. oso zilegea. Bai, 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 bai. Noski. Ah, bai. Ah, bai, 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 bai. Zaginatu, Jo, pues bere liburuak akabat, baina puta ama. Bai, bai, Ondo bai, Bai, baina ondo gauste bat zaizu ez da enkaka de repente liburua, eh? Porque pelota diegu jendeari nire ustez. Hori da, idealizazioaren bai, bai. kontua, baina nik, oza, esaten, jo, adibidez. dibidez, ez da munduko nena dela egiten duen honetan, baina munduan bail, bail. ondo nero hortzeden pertsona da. Claro, eske, que beste gauza bail. bat, ez ditugu gauza denak ondo egin behar, eh? Oza, Hori. ondo dago gaizki egitea guaiada ere, bai. Eta ala ere egin dezakegu. Begirak guau egiten. Bueno, <laughs> Orduan ez, aipatzen dinean egiten duguna gara, edo aizak aipatu denean asieran esango gizut, e, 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 ez dinean aserio hartu, bueno ba, hori da. Artu behar gaitu serio horrela ere bai. Gainera, ja hau da, joldi, e, eh, Eh? Bueno, a ver, horateko... jarraituko dut, ze bestela, ez hori ez, aizak aipatu da zeran. Esan zentzu diren zure idoloak eta esango ditut e, nortzaren, ba, evidentemente ez. Segun eta zer egiten duzun edo, segun zer eruditza zaizun, mire, modukoa, ba, asko esango duzuri buruz. Hm. Noski baiet. Orduan, eh, esan dudan bezala, idoloen kontua, eskizotik ikusten ez da. Er. Eh, asko lotzen da, itxutasunarekin, baina, eta badago, jende mota batekiko, edo ibere idoloekiko, alako eh, leialtasuna daukan eh, jende batez, Baldin, berdin da zer egiten duten, dena ondo dituko zaia, eta bueno, Epatuko dugu hori berdinda zure idoloekin, zure umeekin, zure gurasoekin, zure bikotekideekin, zure lagunekin, zure lankidekin, oso toksikoa da. Sin mas. Hortan, zuek edukio zue e, momenturik mune zait bizitzan norbait e, idolatratu duzuena gehiagi edo famaturen bat edo zuen umeak. <risa> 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 bai, ama bezera esango du. E... Bueno, ni ustez da gehiago galdera bat gero pentsatzeko. Osa, askotan yeah. igual orain ez eta izu okorritzen, baina gero etxean ematizkio zu bolta batzuk kontuari. Ni pentsatu eta... dune zindut esan, baina uste dut baietz Eta ta gero jaizten ere e, hostia da handiagoa esango nuke. Claro, noski. Bai. O sea, nik ez nuke esango adibidez como pertsona konkretu batekin, baina bai orokorrean jendea miriz, mirestea, ez? Eta eta azkenan bai jendea askotan ez da modelo etiko bat egiteagatik ondo bere lana, ez? Ordun ba gero hori, dun, ori, ba batean, ba, hosti handi bat hartzea, Pero... jendea ezagutzen duzunean edo simplemente bai. enteratzen zarenan gauzetaz. Ba, eta gero, honek dauka eh, postironiaren mobida pixka bat eh, dela pixka bat egiten dugula, boa honen, boa ama, boa ezakitze, superrono zara, e, eh, tal, tal, tal. ironiko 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 ki, baina gero pixkanaka joaten dute garen, sinisten, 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 eta ezakit. Bai, bai, bai. Dago mm, Instagramen nik askotan ikusi duan tipo eh, grafiti bat edo pintada bat jartzen duela. Ehm, como me idealices, te rajo. Eta una cara sonriente. Eta gustatzen zaitasko. asko e, Bai, e, idealizatzen man hau zu... zaitut <risa> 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 Zauritu egin gozaitu, taina hobetu. Hobetu ditzulizu. <laughs> vale, e, hau fuertea da ez, zehiruitu zait, askotan, idealizatzen dugula e, euskaldunaren estereotipoa. Ta ematen du euskalduna dela purua, euskalduna dela jatorra, euskalduna dela errespetuzkoa, euskera dela munduko ja. Euskera euskera eta ez, nik entzun dut are e, eta auzuk esango duzu beto, gero zure bizipenekin kontrastean jarrita, baina ni entzun e, adibidez, zinemaldira datozen artistei gustatu egiten zaiela Donostia, ondartzan lasa daitezkelako eta jendeak ez dituelako bazter guztietan e, gelditzen. Ez dakita begia den. Bro, igual etzala infamatua. <laughs> A ber, egia esan ez dakit, baina ez dut uste, oza, sea, justu aurrekoan adibidez, ez dakit. Nire gustatzen zait ikustea, eh, la noche de. Ba, aurrekoan agertu zen, James Bond grabatu zutenean Bilbon, Pierce Borrosonek eta duela ez dakitzen bat urte, atera zirela Bilbotik, kaina batzuk hartzera, pentsatu zigoaz zela inkognitoz, eta askeran amaitu zutela eh, deitzen autoridadea, eh, handik ateratzeko, zeudelako, peina superzoratuta, en plan, rollo, ez dakitzer, eta o sea, ez dut uste bat batean hemen ezberdina izango denik, egia esan. Eta al aldi ah, berean, nire ustez pixka bat aizeak esan duena ere izan daiteke, eh? Ja, yeah. bueno, ez eh, dakit. Pirriz borroston, nik... Edo igual guk pixka eh, kultura guztiak gu <laughs> hori ere izan daiteke. Autokritika egitea. Bai, hori ere, bai, hori ere. Bona ber, nik aldera da honekin notuta. Zuek gelditu duzuen ez bait ino jorkalean. Ala amaten duzue bai. hori egiteak. Nik bai. Nor? Eh, bueno, umetan asko zingiztuta, jendea... Eh, pues, Rollo bertxotako peña eta hola gainera en fase frikietan. Pegatzen en fase dizu, friki pegatzen dizu. Azkut. Baina eh? igual zurekin nengoen, eh? oi, Ana? Ez dut uste, nina izan ah. dut eh? Bueno, tal legat ginen. Nina izan dut lako. Ba, zurekin nengoen ordua da Eta orain ez dakit, a ver, nik orain geratzen du, jende, azkena uste dut, gera, bueno, geratu. Bai, pixka bat geratu duen, e, batera jotzean Samantha Hudson eta gero nahi izan duen berekin hitz egin, badakit sentitzen dut tia, e, ez dizu ilusiorik egiten, ez duzu nahi direkin hitz egin. Baina, bezala. Baina, tia, bain zara eta nahi dut egun batean bi hitz egin zemata Eta ba, nire pena guztiarekin ba, joaten naiz eta badakit molestatzera nola, baina eske... No, baina irbitu zaitu. Osa, ez Burekin nahi dut. Zurekin hitz egin nahi ez izatea Bai, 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 badakit. Eta nik ere ez nuke nahi kondirekin hitz egin, baina niretzada, rollo, bai, ama, samantajasun dago, nahi dut da sentitzen dut pena, bye bye. baina... Neri gehiago ikertatu zait, e, Euskal Herrian, zimaz, ikusten bau nure famatua, performatzen dut ez dela famatua. osea, aurrekoan e, adibidez, e, nola da, e, aia maizena, aktorea zuzen, e, Ramon Agirre, Ramon Agirre. dan bale? Orduan, ah, claro. aurrekoan e, kalean, gure kalean induan, eta agurtu nuen, eta normal, bizilaguna agurtzen diren bizarra, eta gozan nuen, ari amaketuan, oza, o sea, badakizun hori. <laughs> baina, Espainia restatuen gertatu zait, ikusi norbait, eta bere bai zan, bueno, ya está, o sea, vamos a performar, que no le me importa, oza, sea, ez, naiz, oza, sea, ez dut ezer sentitunik berruan, barruan, ba, noa horrela normal. Oza, sea, ni txatu egiten naiz eta... Nik egiten dut berdina. Oza, sea, a... ni normalen uste dut hori egiten dut ala, eh? baina, ba, gero salbuzpen eta... Bai, oza, sea, nik uste dut, eh, igual, egon aizelako beste aldean bastante, enbaten dira kriston lotxa, norbaiten gana joateak, eta askotan performatu behar izan dut, e, per pertsona hori famatu, ezelak, e, plan, ez dela famatua, eta nire zela, nire nagoela superlasai, en blan, ezakit, adibidez, nire naiz oso leku guaietan egon, baina adibidez, e, bi aldiz egon ginen, e, gazteizko festbalean, eta orduan, pues, Espainian estatuko famatu asko etortzen ziren, eta, jo que se, zu hor, en ardotxo bate daten, eta batean, jende, Como, ez dakit, oso, oso famatua. Igual ez mireztu, baina oso famatua, hitz Itzegin godiot, eta, eta, eta roio, ez, zubor normal, en plan, ditzo, egiten baina, izango balea bezala, zakit, zure lengu zina. Klaro, nire ustez, asko aldatzatu ere bai, zu daukazun kapital sozialak, esan nahi dut. Zu famatua baldin mazara, eta baldin mazau deleku batean, non, famatuak gaude makarrik, eia eh, baina e, justo ginen. Ja, baina esan nahi dut. Ja, ja, baina irakurria da denak famatuak dira. Orduan arraroa da famatu batek beste famatu bat mirestea. Yeah. Osea, iristen zarenean famara ematen du ezin duzula jendea miretsi. Ez da bakarrik, baina nire kolegak dira eta ba, ditut, baina ematen du mirez hori ezin dela eman. Eta Euskal Herri mailan e, erdi famatua izatea munduko, osa munduko gauza zailena. Eta orduan arraroa iruditzen zait, e, disimulatu behar ze badakitza famatua denak Euskal Herrian badaki. E, oza, jendeak ezagutzen duela. Bai. Osa so, oso zaila da Euskal Herrian desapercibido pasatzeat, eite bio ordu baino gehiago atera baldin bazara. Bueno, nire ustez apru uste dugu nabaino gutxiago da, eh? Osa dut, gero zu zuaz bilborata Esta... Bai, o sea, a ver, bizitza oso lasaia da. Ne daude niretzako dira como daudela egoerak, ez? Ba, patan zaude gora batean ez dela zure egunerokotasuneko egoera bat eta orduan pues egin bar duzu pizkat performantzia, ez? Dependen horrekin zauden eta zein den egoera eta nola gomar zu. Gauza, Google ditu gaituzte kontuz igual ez da inzalla bai, ere jendeak gelditzea. Euskal Herrian jendeak ere jen, geratzen du jendea. Baina, bueno, baldin badago joldi, eh, ondartzan tititan eguzki hartzen ba yeah, ez gelditu. Hori da, ez joan, zure bosturteko urteko umearekin argantzik bat ateratzen ari. Dela, jo ziren titia baino txikiago haumea. Claro. Seguruenik. bueno, eta honekin, azken... Eh, Nik hau jazta, eh? fase jolasti honetara pasatuko gara, honetarako ja ez dela edo bai, badaukagu sarrera... Eh, sarrera ver? nahi zenuten, ba, to hemen. Ja. Yeah. Bueno, ba, eh, esan dudan bezala, ematen du eh, Euskal Herrian errespetu handia dagoela, Ez da gero ez ez? Baina, ematen du, enbertako famatuei en sekulako errespetua diegula. Eta horna adibidea izan daiteke, adibidez, prentxarrosa ez existitzea. Gezurra. Eugia da, Euskal Herrian, ez, ez, ez. ez, dagoela prentza Rosari, Ibi. Euskal Herriazkoa eta Euskal Herria egitarrentzako egina. Baina, eta ematen du ez, pues, e, famatuen bizitza pertsonala eta bizitza publikoa erabat bat ezten ditugula, bi gauza izango bera erabezala, bueno. E, ni ez nago soa gainera ematen du ez, lehen esan duan bezala, Euskal Duna purua dela, eta ez da kizer, Baina, seguru nago, Espainia arrastatuko Rosa dela, gubizigaren inguruetan bentsat gehien zaltzen dena dizkari mota, eski seguru nago. Eta are... Bueno, eta futbol. Bai, baina, bueno, biga hauek. Fiskat, ni ustez, eh, kirol prentxa, Rosa da? Rosa da, baina gizondela. Enbatean. Prentxa urdina. Eta are, gauza jakina da entzun, eskaino denboraz Gauza jakinada da hegoaldeko etxeetan ge lehen gehien ikusten zen telebista programa Salva Mizela. Orduan, bueno, horrek gauza batzuk ere esaten ditu. <hazitza> Hortaz, zer da? Bertako ibai, kanpoko eiez, kanpoko hiez, bertako ibai, bueno, ez dakit. Honekin lotuta, jolas bat pentsatu dut, eta egingo dugu, bale? Demagun, e demagun, amaika telebistak salbame euskaraz egitea erabaki duela. Salban azazu. Bai, ez dakit izena, baina adibidez. Zuen ustez... Edo <risa> <risa> Zuen ustez, ze jende egongo litzateke mai horren bueltan. Norka aurkeztuko luke eta zergatik Claudio Landak? Eta zer buruz hitz egingo litzateke bertan. Nire ustez, eh, honintzen egongo zen, fijo tertuliana, bai? fijo, bai. eta ez dut gehiago pentsatu zuek zauztu duzu, eh? Ah. serrano agertuko zen bastante aldiz titularretan, nire ustez? <laughs> es que... Hone nada. Es que gauzan, platoan... Ah, vai, Gauzak eh? egosten dira, nire ustez. Ah, o sea, Baina, dibidez hori izango zen esklusio bat, rollo. Ira bat ez zakua, Gauza bat komentatu ba, eh? nire miluzen ba. ko mi dagoen beste tensio sexual. Pasatu egin. <laughs> um... Ba, zaila iruditzen zait, baina iruditzen zait Euskal Herrikan, osea, e, paparatzi bat egongo balitz, bakarra, bat. Bai? Ez dela zaila jakitea, zelekutara ju, e, deskubertzeko kotilegoak. Bai, hori. Eta, eta, eta esklusibak ateratzeko. Zona, nahi Euskal Herrian, nire ustez, listoa baldin mazara, paparatzi batekin, Mai. De punto nahi badu paparatzia izan? Guk lengoan ezagutu genuen aizea zuketanik Ana Rosaren programako... Eh, bat e, Galdera ez da hori. Galdera da zer hitz egingo litzatekeen bueno, maiorretan mai horretan. hitz egingo litzateke? Dera ustez adibidez orain, eh, o sea, Shipeoak ba rollo eh oraingo gaia eta ah, eta cosa, EH bildukoa. No sé qué, familia, no sé qué. Bera, kala, beraien seme alabak, beraien handerreak, pues, o sea, zaitu, igual, eta izkigu, oza, sea, juritu zait igual, ez da, la importa. es que, da igual Euskal Herrian, eta da, prentxarrosaren dine ondorioz, oza, sea, salvamen eta agertzen zen jende asko famatu ezena salvame gatik, alegia, oza, sea, Baina berez, orda, berez ez duztu abesten ez duztu ez zer egiten. Gastatu zitezkielako famatuak yeah. eta zizirelako baiaren bizitza saltzen. Gokona hendik dauzkagu. euskagu. Osa Euskal Herrian nire ustez iraganeko kotileo asko ja ezakizkigunak. Ja. O sea, ja, ja. Azik, es ja. bai, bai. bai, bai. Gaur egun ere ditzi hortuko oraindik. Gu dauzkago emantzat gauza batzuk? Jende askok ez antzaten. Asko... Eh. Eta Ta guk ez dakiz gauza asko, eh? Astatikoa. E, jende asko ke mantzat. Bai, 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 bai. E... Olako asko aterako lirateke, o gertatu diren gauza gertatzen ari direnak. Eh. Bai, nik uste gainera gehien bat ere, o ligoteo kontuak eta direla pizkat eh gehien saltzen dutenako. Orokorrean, nah. osea gauzetara engantsatzen gara bebai xipeoengatik, ez dakit zer. Orduan, igual dira markatu, eh? Bai. jende publikoan hitza daukagu. Xipeoak dira zuk <laughs> e, bikote bat, ez denean bikote edo bai, baina ez dakizunean egiten duzun lotura, bestela. Ai, oh, ojala eta hoyan aliatzea xipeatuko ditut. Osa, nahi duzunean pertsona hoiek... Eta deitzen dioz xipeoari, oiek... anana. Ah, klaro, osa, xipeoaren izena sortzen da baten eta bestearen izena hori, batuta. Hor sortu zen gara baten aneri. Aner da nara. Horatzen anari. zarete. Eta horako hauzak. Bai? Bai? Hori bai? oso -ho politiko. Hoxe. Ba, hori, ez? Ja está, jolasa. Oso no, bai. Eh, gustauza, jolasa. Gustau zaizu jolasa, bai, punto? Ez es que da, da. En betatu zigun aurreko jolasa. Arrazoi oso zeukan, <coughs> betatzeko, oso ondo <coughs> egin zuen, e, puntu anik babesten zaitu tasko. Bueno, a ver, orduan, jasta. badator gure maikide favorita, gorko. Gure idola! Aitor Altuna, etxabe! Aitor Altunaren arreka da. Kaixo, Aitor. Aitor! Aupa! Ondo, hemen txea. Zekondo? Bai, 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 onda, Esan ze, bai. Esan dituzte, kriston gozapia? Bai. Eta nire gaur okaretutu bai, kriston gozapia esaten. Osa dago. Ah, tope. Horun, naiz, e, ordena logiko batean. Koherentzia mantentzia. Juten mantentza. esaten. E, lehenengo kontutxea dakatena. Aizea, zure zerrendan, aztu zaizu, telet, teletrarekin takolo. Teletrarekin tako. bai, takolo. Bai, takolo. Egia, igual, aurreta gumentza, takolo etzala bereziki idolo bat. Oain, gurasoentzat eta bereziki amentzat, esango nuke baiet takolo zan bronka botatuzuna, fritz eta porro txizkina batean egarrez, bueno, <laughs> e, ikerketa txiki bat indete bai, e, lagin oso oso murritz batekin, gaurkoan ere, eta kontuatu naiz, e, bueno, gea. E, idolo gehiena. <laughs> e, ikerketa taldeko. <laughs> e, idolo gehiena, atozela telebistatik, gure kasuan zan, edo BTV, edo Disney Channel. Bai. Orduan zen Bi munduak, eh? Bai, biak batea. Orduan zen edo nerea aliazta egin kantu, edo e, Sharpai eta high school musical. Zala, mm, esatzaio originala. Edo, hemen, e, Egin kantu ikusten gutan zuek? Es, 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 ez. Ez, ez, ez. tokatu, es, egin kantu? Bai, bai, kantu? bai, nire ametxa zen, de hecho, egin kantura joatea, baina guazen era joan nintzen. Baina, pena, ez zuen bai, arrapatu. Baina nire ametxa zen. Bai, Nik egin Dike kantu ello, zen. Eh, zen, nire alias eta iban garate txakurrakin. Oker. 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 izan ja, pf, beste kontuak magazin bat, hau zan lehiak eta bizi-bizi bat, bai. Euskal Herriko plaza guztitan. Eta igotzen ze, ziren umeak abestera, eta orain zen super guaia. baten Ete bebaten ematen zuten. Hori Bani baina... Baina politagoa. Bai. Baina retro. Bai, eta magia gehiokin. Nere aliasekin. Hemen igotzan ere aliastegon aurkazle, gero lau baldeiak kantatzen zuten eh, Maria Isabel guatzate Espainiako bai. Eurovision txikiko izarra. Antes ba, kantatzen zuten Maria Isabelen no toques las palmas, que te conozco, euskerazko bertxio zoragarri batean aitonaren albarkak gustoko ditut. <laughs> <laughs> e, eh, gaztetxo bat kantatzen, tatzian lau koreografia bat iten. Bai. Right. Baina, bueno, hau ere karna inungo gora, bide batez. Eta e, gaur haitzu idoloez eta fanez eta itzeiten, ez ez du eitzein fan klubetaz. Yeah. da. Eri, Dala eri. bat oso... Oso mamitxua. Bai, mardula, bere yeah, yeah. bai, bueno, eta bueno, xe-xe Hemen fan klub nagusiak ez dutzeitugunak da, betizu kluba. Eta eroski kluba. Gero <laughs> <laughs> haue futbol klubak Zimaz. Baino ez deu kontrolatzen Eresi gehiago. Erosi klub gehiago. Bai, orduan ez geha sartuko. Eta gero badago beste klub bat, dala Jesu Kriston fan kluba. <laughs> Jesu Kristona da, bai. <laughs> Bere hortan Jesu Kristona da oso ondia dalako, baino ere Jesu Kristona dalako, Jesu Kristo, gurutzeko Jesu Kristo, bai. Eta, Cristo bueno, errege. bazauete klub hortan sartuta. Mm. Ez ez Bataiatu eta zauden bai atas. Osa, berbara o sea, eh, dut egun txartela bai. Txartela bai. Ni txartela bai. Nik ez. Txartela, kaste txartela, eta kero no horretean un... Eh, eh Iru garren... Bi, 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 bi. bi, bi. Esango dugu emendik, apostaz egitea de errexa dela, meze gente. Zaiatu. Bueno, errexa, baina bere, bere lana. Baina ez du exartu zineten? Osa, bataio ere ez? Bataio no egin eh. daukagu. Eta kenduta? Ez gara kendura, nik, baina ah, nik egin edut. Ni... Lasai, hemen dato zerronka. aurreatzen zabiltzate podcast hontan. Eh, bale. Ez kepe sadaz. Eh, kontatuko izuen, nire Jesukriston klubean sartzeko eh, prozedura nolakoa izan zan. Batetik dago, bataioa. Jaio berritan, hortxe, azkar, normalean, aitzakia jartzea aitu namune iluseite zien, Nik nire aitu namune iluseite ziren, iluse baina, bueno, anju nintzen. Bueno, eta komunioan ere jartzen daitzaki hori, eh? Horregatik, bai, horra prozesua, eh? Eh, Nere nei tokatu zitzaian kluban egoitza zan Erraniko San Juan Mataiatzaiaren e, Eliza, bai? Eta antxe ingenu nire bataioa apaiza unkituta emateunez nere aitona monak ebait apaiza ekurtu zen esatean nire besoak eskuak ikusita e pilotari profesionala izango <laughs> gauza bat ba ez da na bete ez dakigu zergaiti bueno Karamona unkituta, gurasoak ebai, bueno, Gero ya bosturtekin ikusi zan ez Hortik... <laughs> ikusi etfala. genuen argazkia ja. Ikusten zan bai, ez pelotari izan. Ez zala hortik jugu. <laughs> e, total, hortik. Gero e, katekesia. Katekesia intzen duten? Bai. Ez. Tukau zaizue? Bai, ematen zuen nire klasiko baten. Nah, Zerbait ikasi zen duten? duten? Joaten nintzen, hena izazko buratzen, nintzen gainera e, lista, osa abestiak zekizkiena, ama makerak es... abestu... ez, ringatu. Bai, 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 bai. Ama makerak <laughs> no, no, utxita, abestiak zekizkiena. <laughs> Eta horrein ibakizkinik abestiazko, eh? pues baliukos, eta... katekesia, katekesia, gure belaunaldi, oza, sea, gure kintan esango dugu belaunaldian igual gehi egitxo, e, nahiko txo ginean, ez genekin zerta jute ginen, zan, <laughs> erriko da, elizako lokal ezkutu subterraneo batzuk, ezak ez aki zertan ibiltze ginen, inorreta akordatzen. <laughs> Susmagarria, <laughs> <butxe>. <coughs> Susmagarria, <coughs> ez akordatzen. <coughs> elizako e, Eragina, albo kalteak. Bale, gero yeah. behatzi urtekin jaun hartzea, lehenengo jaun hartzea, hemen e, Jesu fan kluba zeon atope. Atope. Zure zaketokatu zitzaizuen betizu kluban, zure urtea zeanian asiera, no paretzen zuten portaventurako bitxartel? Inoratzala ju, nik ez zetzen dut zauzen, portaventura ju dala, betitzuko bitxartelo hiekin, mm. aparte ordein du bartzia, bueno, hortze hon zea. gero garestitxo ateatzen mentzan, eta bidaltzen etxea txirri mirta txirri birtonen tortolikan komiki bat, <laughs> bueno. Ondo. Bueno, bueno, eh? bueno. Tortolikan joateko portabenturara... Bai, baina txartelikatzeon. Eta, pues, zure lehenengo jaun hartzen ere, Jesukriston opari pila jasotzen ditu, nere kasuan genboi bat opertu ziaten. Nik ez asko, eh? Ez. Ez. O sea, nik ez duen egin oparien gati, nik egin duen amamak nahi zuelako, eta nik ere bai gara ja, gara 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 asko. gara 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 Baina, bat egin, pilo bat, zutu, ya, mau, ya, mau, lentzero, baino... O sea, claro, ni... lentzero eta Jesu Ni nintzen superpedanta. claro, superpedanta eta jendeak, bai, niko pari agatik iten nahi igual ditu, nik esan, ez, nik egiten dut, sinisten dudalako eta nahi dudalako. Claro. O sea, es que pringada a nivel dios, eh? Bai, bai, bai. Hor laukatu Bai, bai, bai. Osa, altzian izan, eh, fan klubseko presidentea. Baina da, aita santua. Bai, lehen ez eta baita santua fan klubeko... Eh, presidentea, baia. Baita ere. E, gero gure amona hilintzan. Ai. Eta e, fans kluetik atea ginean edo, baina bueno, indikan egia arpidetuta jarraitzen degula. Orduan, lehen, e, hojana, komentatu, bezala mese apostazia aukera bada. Apostazian definitza behatu ez, esan debun eak kuriosoan, norbaitek bere fedeari edo religiari jendaurrean uko egitea. Alda ez jendaurrean izan. Ba, ez pada. Aldan privatuan izan. Osa, bai. altzara ez egon erriko esaten, ah, Eliza elitza ez! Osa, Oida, oh, lasai asko altzatea. Ba, de hecho, beres, igual, beres... bizigaren modu egatik ja ki esaten dugu, ah, eliza ez, esan gabe ez. Asko du mm hau -hmm. alitzake, elitzak berak eskol mulu gatzea. Osa, bai, lortzea. Bai, bina ez gara samanta jatzen, ja, zekitzen eske... dugu. Eta komo que zabela klubean, baino, zutaz, ya, ez zabela fans baina ez dira lagoatzen zutaz gehi. Ja, yeah, ez du nahi, ba, bueno. Baina komen izanean zenbaki ateratzea hm. zuzara Nail. bat. De hecho, zenbaki ateata dakau, ikerketa taldetik. E, interneten erabera ez dauzko euskal herriko datuak. E, Alegitu unimentatu, baino, ez e, eh, bat punto iru zazpi milioi pertsona gaude e, izan eman da fans klubean mundu maian munduko fans kluba hondien izango da igual, eh? Osa hondienetako da Abraham Mateo igual Pareko, eh? <laughs> Taylor Swift, Abraham Mateo eta Jesucristo Bai <laughs> Eta, bueno, ba, aukera, ba, apostasia eta mesedez, ba, ateatzeko fans klub Apostasia, ontatik. tu Egin apustu, apostasia Apustata Posti Bueno, hortxe. Eh, bueno, va, eliminatu hortxe. Bai, fuera. Bai, osondo. Eta, eta un año. Eta un año. Es Eskerrik asko Aitor. Osondo. Bueno, eta orain, betiko ez eh, gure gombidatuen gombidatu argazkiak ikina amaituko dugu, baina, eh, dira, gure argazkiak eta gure kolaboratzen argazkiak hortaz, erabaki dugu, argia jendearen argazkiak eragusten hasiko garela hemen. Gaur zainan da da, evidentemente, E-puntoren txanda. E-punto. Hemen daukazue e-punto txikita. polita. E, punto e, punto e, e, punto wow. e... Fondo txuri baten aurrean, kamiseta horia eta praka ordina dina jantzita. E-punto e txikia. Poli, poli, ja. Hey. Hey. E? Vaquero... da hemen hey. txikia. E Bakero... Txano batekin, zigarro bat Ostra. Opaita tama. Beto horreko ekin, os argazki politara. Izarraren doratuada... Bai. E, doratua da... Zarratik argazkia, bioldi? Ba, egia esan ez dakit, o sea, de, dira denak fiskat kuadro, nire txikitako argazkiak, eta kuadroen artean erabaki dugu bat. Adibidez, barrokoa. txapelaren zintak ez dizu bat ere eusten. O sea, ez, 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 Ondo dago, ondo dago. Eskenik burua txikia daukat, ondo beteta, baina txikia. Vale. Bai. Vale. Bai. Bai. Eta eta onaino, ez? Gure gaurko programa. gure programa hau eta aurrekoak argia.eusen ikusgai daudela eta ba, Eta postazioa Eta jarraitu argia instant Twitterren eta hoietan. Ta tiktoken. Eh? TikToken, TikTok. Jarraitzen du TikTokekin funtzionatzen. Ondo? Bai, batzutan. Ba, oso Eta aurrengo programara arte, ondo pasa eta. asko Aitor eta Joldi, gurekin egoteagatik beste ben. Bai. Zuei. Vull dir, fans, que ho veis a teatric. Hola, millor jo, on do passa això?